gaurko bilerat esan dezakegun bakarra da, adegik ez dola lanaldietaz itzengo, eta ez da ez dola bajen osagarrietaz itzengo. Ez do, adegik ez do gaur inungo proposamen berririk ekarri, eta gainea negoziaketari muga jarri nahi dizkio. Horregatik, ba, bueno, valorazio positibo bat ezin deuin. Iruitzen zaigu, labentzat behintzat onartezina da patronalak negoziaketari mugak jartzea, eta sindikatuok ezin diogula utzi mugauek jartzen pentsatzen deu. Gaur egun aurkitzen gean egoeran, eta atzo Confebaskek esan zuen bezala, urrengo hilabetetan 45.000 enplegu suntxituko balin badie, iruitzen zaigu derrigorrezkoa dala Gipuzkoako metaleko hitzarmenen lanaldi jetxiera batzetaz hitzeitea. Badie 14 urte hitzarmen hontan lanaldi murrizketaz hitz egin ez dala, eta esan deten bezala, ba, bueno, ba, gaur egun aurkitzen gean egoerai, enplegu suntxiketai aurreiteko, eta lana eta bizitza uztartu ahal izateko, ba, bueno, derrigorrezkotzat jotzen deu lanaldi jetxiera hau. Eta esan bezala, ba, bueno, adegik ez do eduki berririk ekarri, eta gainean negoziaketai mugak jarri dizkio. Honek horrela jarraitzen balin bado, ba, bueno, urrengo bilera irailak lauen izango da, eta bueno, ba, irutzen zaigu ezinezkoa izango dela termino hauetan akordio batea iristea. Badugu aukera. Vamos hacia el cambio.